Bilboko emakume gazteak larumat honetan ospetsu bat feministan izango da. Arabako emakumeen asanbaradatik gu ere otsailaren 11an Valladolidera joaz. Mola mola feminista. Otsailaren 11an Erandiotik ospetsu marcha feministara. Beste jendariak etxera. Hola borroka feminista. Hola. Ere Valladolidera goaz. Zorroka, gure borroka! Gora borroka feminista! Portugaleteko movimentu feministatik animatu zaituztegu, otsailak 11an, Valladolidera martxan, parte hartzeko. Gora borroka feminista! Gora! Otsailaren 11an, memoria feministak ikutako, erpetxe martxetara joatera animatzen zaituzte. Euskal presoak etxera. Oiukatik ere martxera goaz! Maite zaituzte! Eso gugulera gara, bideko eta transfeminista, eta otsailaren 11an egingo den espetxe martxa feministara animatzen zaituztegu. Nabide batez, otsailaren 25an emakumeen, boieren, transen eta espetxearen inguruko jardunaldietara gonbidatu nahi zaituztegu. Fuere!